Tantak, Uraren Euskal Agentziaren podcast ofiziala. Ura, Uraren Euskal Agentzia, Eusko Jaurlaritza. Ura da, gu gara. Bere forma eta adierazpen guztietan, habitat ezin hobeak eraikitzen ditu urak animalia eta landare espezie askorentzat, baita gizakiarentzat ere. Hori ulertzeko, florak eta faunak ibai baten ibilguaren inguruan, bokale batean, antzira baten mugetan edo ur jauzi batean ezartzen dituzten harreman zoragarriei erreparatu behar diegu. Beren bizi zikloaren bidez, landare espezieak funtsezkoak dira habitatak kontserbatzeko. Izan ere, elikagaia eta babesa ematen dute, ura garbitzen dute, airea berritzen dute. Aldi berean, euren eguneroko zereginarekin, habitat horietako tokiko haziak zabaltzen eta landatzen laguntzen dute animalia espezieek. Janaria bilatu, gordelekuak egin, jabiak egin, eizatu. Tokiko animalia populazioaren eta floraren arteko hartu eman amaigabea. Euskadin bizi diren espezien inguruko ezagutza eta errespetua sustatzeko, uretako pertsonaiak atala sortu dugu Ura, Uraren Euskal Agentziaren Tantak podcastean. Ingurumena ulertzen eta nolatan eta zergatik garen naturaren parte jakiten lagunduko digute animalia eta landare horiek. Zergatik garen ura, azken batean. Uraren Euskal Agentziaren Tantak podcastak uretako pertsonaiak aurkezten dizkizu. Ezagutu nola bizi diren, nola jokatzen duten, nola erlazionatzen diren, zer habitat dituzten. Uretako pertsonaiak ezagutzea, errespetatzea da. Ibai ertzeko basoak ekosistema zoragarriak eta beratsak dira, biziz eta nistasunez beteak. Ura lurruntzea ekiditen dute, lurra finkatzen dute, higadura saihestuz. Animalia espezie askori ematen diete edaten, eta horietako askorentzat etzaleku ere badira. Udako hilabete beroetan berriz, babestu eta goxatu egiten dituzte gizakiak eta ganaduak. Habitat natural zoragarri horren barruan, non trukerako txanpon diren simbiosia eta altruismoa habitat horretako espezieen artean, altzak eskuzabaltasunagatik nabarmentzen dira. Alnus glutinosa da altzaren izen zientifikoa. Erromatarrek eman zioten alnus izena, egurrak kolpatzean hartzen dituen kolore gorri eta laranja biziak direla eta distiratsu esan nahi baitu, hain zuzen ere. Glutinosa epitetoak berriz itxaskor esan nahi du. Ernamuinen biskositateagatik. Zuhaitz liraina da altza, eta 25 metro ere arditzake. Grisa eta ezkatatsua da azala eta askotan, konikoa du adaburua, koniferoek bezala. Ur ibilguei lotuta bizi den espezie hau ez da zuhaitz bakartia, basoko zuhaitza baizik. Hala, altzadi izeneko galeria arboladiak sortzen ditu, sahats, makal, zumar eta lizarrekin batera. Hori da bere eskuzabaltasunaren lehen ezaugarria. Beste espezie batzuei laguntzeko eta horiekin harmonian bizitzeko gaitasuna. Altzak altuera optimoa lortzen duenean, kokatuta dagoen ibaiaren ibilgua estua bada, lotu egiten dira kontrako ertzetako adaburuak, eta ibaia estaltzen duen eta itzal handiko giroa sortzen duen tunel bat osatzen dute. Giro itzaltsu hori habitat ezin hobea da. Mota guztietako txoriak eta beste animalia batzuk babesten dira bertan. Tximeletak elikatzen dira, lurzorua aberazten dute beren bakterioekin, eta ingurunea edertzen dute beren arte erradikularrarekin. Eskuzabaltasunaren bigarren ezaugarria da hori. Normalean, ia inoiz ikusten ez dugun zuhaitz baten zati ezkutua dira sustraiak. Altzadian ordea oso desberdina da. Bere oinetan, harriak estaltzen dituen edo uretan sartzen den sustrai bilbadura bat dago. Altzaren sustrai berrien sistemak irudi berezi eta estetikoa ematen dio, naturaren edertasun plastikoaren adibide da hori. Hain zuzen ere, azaleko sustraietan gertatzen da naturaren elkarketa zoragarri horietako bat. Frankialni bakterioak airearen nitrogenoa finkatzen du noduluetan, zuhaitzak erabiltzeko, eta horrek mesedea itzultzen dio
fotosintesiarekin sortzen dituen azukreak emanez. Erlazio sinbiotiko horrekin, elkarri onura egiteaz gain, lurra ongarritzen da eta beste landare batzuk hazteko aukera ematen da. Lurrean eta uretan zabaltzen diren sustraiek beste lan bat ere egiten dute. Ura iragazten eta garbitzen dute, eta ibai ertzak egonkortzen laguntzen dute. Altzen eskuzabaltasunaren 3. eta 4. ezaugarriak ditugu horiek. Altzaren filantropia ez da hor amaitzen, gizakiok aprobetzatzen ditugun beste bertute batzuk ere baditu. Oso gur berezia du eta pieza txikiak egiteko erabiltzen da. Maitresnak, kirtenak, arkatzak, katiluak, eskalapoiak, kasak edo jostailuak, torneatzeko errazak direlako. Tindu naturalak ere ateratzen dira altzetik. Berdea, hostoetatik, gorria azaletik, eta marroia edo arrea adarretatik. Hortxe eskuzabaltasunaren 5. ezaugarria. Eta zuhaitz oparo eta bete bati dagokion bezala, aberatsa da propietate sendagarrietan. Tanino aberastasuna dela eta prestakin astringenteak, desinfektatzaileak, antipiretikoak eta estimulatzaileak lortzen dira, baita hortzetako pastaren eta ahoko irakuzketetarako osagai bat ere. Eskuzabaltasunaren 6. ezaugarria. Argi dago, ezin dugu altza bezalako zuhaitz eskuzabal eta leial bat galdu, eta zu ere behar zaitugu horretarako. Kulturaren eta uraren arteko lotura, gure natur eta kultur ondarea, Euskadiko ur bideskak, uraren inguruko topikoak. Hori guztia eta askoz ere gehiago, uraren Euskal Agentziaren Tantak podcastaren hurrengo ataletan. Gure uragentzia.euskadi.eus weborriko podcast atalean jarrai diezagukezu.